Sareen artean zein da zure gustukoena? Arrantza egiteko sarea. Lan egiteko irratia edo telebista? Prezio berean aukera nahiago lanik egin gabe, baina bestela bietan ondo. Aitortzea lotxa eman dezaken arren, sarritan ikusten edo entzuten duzun programa bat. Oso tentagarria egiten zait, egia esan tentaldien uartea ikusi izan dut demoraldi bat baino gehiago oso osorik, irentsita. Kazetaritzatik kanpo, zertan egon zenuke lan gustora? Beti egin izan dut amets peajekoa izatearekin. Arratsaldeon, aio, eta berriz ere, arratsaldeon eta agur eta bai, betiko fantasia bat izan da, peajekoa izatea. Zer espero duzu gau pasaz? Ja está, badator argia, Zer espero duzu gau pasaz? Aje txarrik ez uztea. Eta noiz eta non izan da egin duzun azken gau pasa? Tolosako San Juanetan. Hitz batean definitzeko Jon Gotzon Geniala. eta Antxontelleria. Altua. Zein bertute du zure anaia Antxonek zuk ez duzuna? Altuera. Eta zein duzuzuk eta Antxonek ez? Edabideetako profesional ona izatearen. Zer miresten duzu gehien pertsona baten izakeran? Errespetuz tratatzen jakitea askoz gehiago, ez? Zer egiten zaitu zoriontzu? Lagun artean zurito bat hartzeak. Eta zerk izutzen zaitu? Lo gutxi egingo duela jakiteak. Zenbatero baten zara arropa erostera? Ez zait gustatzen, alduan gutxienetan, bai. Eta bai, nahiago ez joan gainera. Zure mugikorreko agendan nor da pertsonarik ospetsuena? Benito Lertxundi. Eta ze lau ospetsurekin pasako zenituzke 10 egun bungalow batean? Jongirekin, Andrearekin eta Antxonekin. Zein errezetarekin uzten dituzu zure etxekoak eta lagunak txunituta? Patata kontuz revueltoarekin. Ez da tortilla, joder, da revueltoa da. Ez da tortilla. Eta zer saiatu zara kozinatzen eta beti ateratzen zaizu gaizki? Behin egin nuen bakailoa, eta konturatu nintzen lehendabizi gezatu egin beharra neukala, ze zegoen oso hazia hori ezin zen jan. Egunerokoan zer gorroto duzu? Iratzargailua. Dutxa, goizean edo gauean? Bietan egoki, eta eguardiko dutxa, kontuz. Oso gutxi hitz egiten da eguardiko dutxa, ze? Igual eguardiko honena. Eta jostari aritzeko, eguneko unerik aproposena? Bai. Bizitatu duzun tokirik itxusiena? Sora luze, festa polita ditu, baina tokia bera ez da ederrena. Norekin enzinateke sekula oporretan joango? Begira, edaten ez duen persona batekin, ez da izerratik, baina nintzateke joango oporretan. Iruñeko San Ferminak edo Tolosako inauteriak? Iruñeko San Ferminak, Tolosako inauteriak. Zer zara gehiago, eskuzabala edo zurra? A ber, urrengo galdera zein da? Bukatzeko, Se kallen, koño. eta bukatzeko, ezaiguzu zein den zure kantariko gogoena, kantatuz. Kantatuz, jode, izenburua esatearekin ez du balio, Kantatu imat, hijo de p***, ez dizu esan, Larre berdeak etxe zuri teila gorria, jendarme auto bat. Eta bar, Rupert.